Basaurira etorrita gu hementxe gaude. Eugeni bihurtua gaur gidari neure. Naiz eta ustez naizen bertzoetan trebe, gaur gertu etorri naiz entzuteko ere. Jo, ze polita, kaixo, unai. Kaixo, Jeni, kaixo. Zelan gabiz. Ondo. Zego gaituen, zuga zegoetako ezakatuko, ebizera itogutuko, unai eta ni asko bego baino, baina ezakaga elkabekin gaunez. Ez dakit noiz izan zen, aspaldi izan zen lehenengo dei hori. Bai. Urtero. Gero tartean pandemi madarikatu hau eta, bueno, hemen gauz, ez? Hemen gauz, inoizela behar, no? Hori da. Unai Durango kuezaga, eta unaiak gauza bateko oin entregatu naiz. Agetetega ikasten hasi zen eta 23 urte geroago bukatu zenuen zergatik. Zergatik, bueno, ni hasi nintzen ikasten arte ederrak eta hasieran gustora. Baina nik garai hartan bertzotan desentenen bilen. Hori batetik. Bestetik baita hasi ginen garai hartan Josu Zabalarekin musika eta bertzoak elkartzeko esperimentu horretan, hori baino lehenago, 7 eskali izeneko histori bat. Txori asko buruan, bueno, txoriak ez, ni banen bilen nolabait nire arte ederrak egiten. Eta orduan, bueno, nahiz eta espezialidadea bukatu, gustoko eneukezan hainbat asignatura hor geratu ziren. Eta ni garai hartan uste neban, eneukela karreraren premiarik. Eta egia izan da, baina zer gertatzen da, 2011an 2 ume eduki gendu zen. Eta nire bide profesionala etzan oso arrakastatzua. Eta momentu baten beldurtu nintzen eta zen, ostra, behar dut titulu bat, bai ala bai. Eta justu zen azkenengo aukera, matrikulatzeko eta nire aurreko ikasketek balio izateko. Bestela hasi beharko nuke zerotik. Eta orduan bukatu nahi 23 urte beranduago, esan beldurragatik. Titulu bari geratzeko beldurragatik. Atera naben titulu hori eta ez dut erabili. Eta esperantza deukot perminarik ez ukitzeko erabiltzeko. Baina hor dau. Kajoian dago. Nunbait eran egongo da, beste errege lapur horren firmagaz. Han egongo da. Ezen duzu, titulua alteratzen du pixka bat belduaz. Bertzogintzatik edo musikatik ez jarraitzeko baina zogotez hemen ikusten zaitugu ez. Bai, eta ez zan hainbeste zuzenki bertzoekin, ni bordan baren bilen beste lan batzutan baita diseinu grafikoan eta baina, bueno, uste dut bertsolari gehienon gaitz bat dala, eskarela oso geure altxorraren kudeatzaile honak, altxor txikia izaten da, eta, bueno, gero aita izate horrek, seme-alabek eta baita bihurtzen zaituzte, azten zara begiratzen pixka bat aurrerago, ez? Edo, badokazu zurea bakarrik estan sama bat. Baina, bueno, zorionez esan duena tituloaren beharrik ez duki, bertzotan oraindik banabil, ez garai baten beste, baina behar bada gustorago. Eta nien hau kejatzeko modan oso posi nau, eta gaur hemen. Zazpi eskala, ze ogoitzapen duzu garaiagotaz? Oso onak, oroitzapenak kontutan hartu Josu Zabala, hori izango zen, guaz eginen 1985, buelta hortan, ez dakit olako bat. Ertzainak 92an edo bukatu berri, niretzako ertzainak izan da, niretzako talde, eta batean baduk oso aukera hori, zuretzako, ez dakit, mito dan berba, baina oso garrantzitsua izan da musikari batekin, gozatxo bat
gauzak egiten hasteko. Alde hortatik oso oroitzapen onak. Bestalde batetik baita ikasi zer zan Josurekin lan egitea, eta zan lan egitea. Baina bueno, oso oroitzapen onak, eta gainera izan zen bide baten hasiera, Zazpiskalerekin bi emanaldi mota eta bi disko egin gendu zen, eta gero hainbat urte berandu Barrido Josurekin guta gutarrak, ez? Orduan izan zen ate bat zabaltzea, ondino ben zeratik ez esan, zabalik dagoen ate bat, ezta? Eta guretzako ikasbide eta plazerriturri handi bat izan dena. Gutak, Josurekin, baina beste taldakide batzuekin esate baterako Aito Gubi. Bai. Laguna dutela. Eta beste esperientzia mota bat izango zen zuentzat, ez? Bai izan zen, eta esperientzia beteagoa edo beteena nik uste dut. Danontzat. Zazpiskalen urte batzu lehenago zen, Josu saiatu zen pixka bat bi bertsolari jartzen, bertsoak idazten eta bertso horrek hainbat musiko estilotara eroaten, ez? Igual, ariketa gehiago izan zen musikan oinarritua, ez? Eta gutarrakena izan zen ja, eta neurri baten enkarguek ziren, ez da? Gainera, hain justu basauriko elkarte batek eskatuta, lehenengo izan zen pobreziaren gaineko jardunaldi batzutarako zerbait egiteko eskatuta. Eta gutarrak osteraia izan zen bide hori egin, gero urte batzutan eserrez egin elkarrekin, nahiz eta harreman euki, baina ja geugandik sortutako gauza bat, eta izan zen oso polita, talde txikiagoa zen baita, Igor Tabiok bertsolariak, eta Josu, Aitor Rubio, esan duzuna, gitarran eta xanpe. Eta izan zen oso gauza, guretzat oso betea. Talde txiki bat, artilugio barik, aurreko emanaldietan Josurekin beti irun behar izaten zen farolak, bankuak, pantailak, eta kasu honetan ez, eta oso betea, eta urte eta erdi, hasieratik pentsa, urte eta erdi biliko gara, eta punto, eta niretzako oso oroitzapen ona, oindala gutxi gara horretaz berbetan gainera 3, eta nik uste dut asko markatu gaituen histori bat izan zala. Komiki gintzen ere, ikusi zaltuko komikiak idazten, eta zergatik komiki bat, eta ez elebori bat. Edo poesia bat. Vale, bueno, eleberri bat idatzi nabean, aspaldi. Bai. Eta hori lehengo esan dudan unibertsitateko garai hortan, eta hortan aprobatzen. Eta, bueno, neure garaian konforme geratu nintzen edo, baina gero batez bat gizartaz konturatu nintzen. Oso ondo idazten dauen jende asko dauela. Orduen, ez da bera zertan danien ibili. Eta gero komikiena bai bada gauza bat oso, nietzako umetatik presente dauen gauza bat, gure etxien beti hartzen zen, Ipurbeltz, komiki aldizkari bat, garai baten ereinek argitaratze bana. Eta orduan oso presente egonda, eta marraztie bera bebai adin batera arte. Eta gero hori momentu baten bizitzan gauza batzuk izten zoiez, baina handik urte batzutara beste zelan bait ez da Ipurbeltzen ordezko, baina gaur egun dauen komiki aldizkari bakarra Xabiroi, ikasolen elkartek argitaratzen dauena hortik, deituztien, ia preste ongo nintzen idazteko gidoiek. Eta izen zen hori behi izen zala etxera itzulera, ez da gizelan esan. Niretzako izan zen Barrido adizkidetze bat, Barrido saletze bat, uniberso horrekin, eta joda nire etxe kutxunenetako bat. Gidoiak egaman duzu pixka bat, antzek egintzaga, ogoidakako Frankok igutuna, eta zerritan oinarritzen zinen alako gidoiak idazteko. Kasu horietan, egindako lankidetzatan hiru antzerki talde dauz hor, Axut, Arte Drama eta Deja Vu. Gaia normalki, modu kolektiboan lantzen zen, baina gaia erabakita etortzen zen. Hau da, ez zan ez Igorrek edo nik honetaz idatziko dugu ez. Funtzionatzeko nahiko modu ezberdina zen,
eta gaia erabakitzen zen, eta gero astiro horren inguruan informazioek irakurketak eta bar bildu, eta gero ja joan erabakitzen nundik. Baina etzan, gaiak etzien guk erabakitakoak izaten. Gure lana gehiago zen, irakurri, pentsatu, antzesten zen horri gero testuzko forma bat. Oso gustora egindako lan bat, baina ez ziren gure ideak. Osa, antzerkiaren gaia behintzat. Komentatu dugu komikigintza, libukugintza, antzerkigintza, agitezeak, musika, baina hemen basaurien gaude, bertso saio, bertogatik, bertsolaritzariak eman diozu, esango got, bertsoak ere, leku garrantzitsu badaka zure bizitzan, Bai, erabatekoa, zentrala, esan dut orain arteko danak, ez da kontua bat, agorago edo, berago edo, baina niri galdetu ezkero zu zer zara, ni bertsolaria. Ziur, esan nekin gauza bakarra hori da eta gustu handiz, eta, bertsolaritza izan da ikasketa prozesutik hasita, hasieratik, zala oso, lagun arte bat, oso lotuta da niretzako bertsolaritza lagun arterekin, adiskide antzarekin. Eta gero ja nolabait esan da, ez dakit jardun, ez dakit behar badan profesionala, baina lan jardun aldetik bai izan da, nire bizitza ardaztu dauen gauza bat. Bere momentu oso honekin eta esan honekin bai, bizitzako beste edozein jardunetan moduan, baina niretzako zentrala da, positurri handi bat izan da, gauza asko izan da. Nik umiek ikastolan eta ez dakiz adinekin ez eta bien hor lan bat egin behar zen, zuen gurasoek zer raiten dabe edotan. Nire alaba galdetu, ez dena zu zer zara. Bertsolari, zu jarri bertsolari eta listo, ez? Hori da, ez dakit, pos eta arrotasun handiz darodan titulu bat, edo ez dakit zer dan, edo, izen bat. Orain bertso saio bat dakagu, basauriko plaza, mugalituko gara ikusten, baina aga joan hauetek mila esker momentua oparitzea gaiti benetan. Plazer handi bat izan da. Bidaliko diago musuetako guga ikuslei. Bai, hoxe. Agur! Agur!